zautzen iruditzen, goen ez zerbait pentsau da. Beste, ikusiko da. Mila horreta barri, azken jarran alde! Paulo, xali banoa. Enitzea hau abatia. Hoi, egin lotzak azatzen matu dut. Ni enuzio bukaga egin gatu pare. Ni ez, goainen zuen aino komientza egiten da. Listo! Diario ere azela goxi, eta zaila. Mila horreta barri, azken jarran alde! Hostia! Ebe zirazia eta diruen aldazio? No, Bueno, hain zuren, dena prestero honuzkiota. Prest, oidek! Esan da bezala, Esan da bezala? Esan da bezala, bai! Atxintxika boiek eta zaneko arixek apustu da dute! Bueno. Ba, bi, ezi! Tira! Hostia! Akabo! Dios! Apustu ego bat, ondire guzti baino lehen. Ebe zirazia apustu be! Bate behartu be! Gane. Apustu ez nire bat zirba esatezko? Arixek, hortan duik etzioak? Ez. Apustu ari gero Ia arixek, plazer den hildazioak eta! Horretik. Arrespeko arixek, nola irazioak apustu be? Da, zuari hau. Antxe bastarren lotute? Da, ez alde bezan, hori horren aldatzen ari galdu apustu. Etzen logo, zean txuakeria, bastarrea, Lasei. Apustu bat dituzen egin hau, buelta banarik egin zatu belitxerik. Fernando Naharie, bolobide barrunzo. Baina, idea ez. Me cago en Dios, zidiarra sartu zibe, baina, amezketarra, Dios! Ordu, Fernando Naharie, hori zire, Fernando. Hori honak. Irekina behartzea. Hoi legezkoa zarrike. Zer ez tropa? Legezkoa, legezkoa? Interkomentue! Ulanendue? Alie pasan agazue, zindaio ere, inazioa puztue! Apustu zareko parte esango dut, eta? Ai, te agatze kontai. Basu lero, kontxego, meditatzea. Mangoan izulkan gizakore. Eske. Erbien zendio, mentzebien? Gustua jaonik anantxe erbien. Ike. Ara, xixo, erbi, ordi bola reka! Mira. Xixi. Amaikak mola izan bitu? Ordu ez, motei. Erikita berri bat ekusio eta garen meniko galdetzea dio. Amaikita erdik ez dio. Hau, burutu xarra. Azulak, txaldretik. Bai, mote. Erbi ez dio eta gaina hola bizon esketxa topatu behar. Marka eka gau. Bai. Ara, hauke, erbien batzeko. Banuno, entxe erbien jateko goa. No, ikasi. Ni bizi naizen bitartean ez da jani faltakota. Garratzaide. Fernando, bestentzako ez zuztu zilako zua. Asei, ontzaiz hori behitza ez zurrek eta zala ezkio jangota. Labeen erreta jarra, bai, pentsa.
Hoxe, hau laben erreta, eharra, dani berriz beti txarra. Bai, egia. Bueno, neskak, gaurko lanak utzitzen zuen, honekin otordue baututa. Gozen? Bai, guazen, zuen.